Iturzaeta herri eskola. Emozionatzeko gai den eskola. Zurekin. Gurekin. Elkarrekin. Satxagako talaian badugu eskola bat, denona herrikoa. Gu guztion aterpea eta rapokasi, eta egan ikasi arte. Belaunak urratuz, belaunaldiz, belaunaldi. Eroriz altxatuz, ni zurekin, zu nirekin. Izen ematea, txaiaren 2tik 13. Iturzaeta herri eskola ezagutu nahi duzu? Ate irekiak otsaiak 4ean. Arratsaldeko 4ak eta 4:00 6ak arte. Hitzordua eskatzeko Deitu 943 889 991 zenbakira. edo idatzi iturzaeta@hezkuntza.net helbidera.